Alkate jauna, zer moduz geha? Nondik etorri zate? Gaur, komitiban, Zumea plazatik. Zumea plazatik atea zate, eta zemuz, andoain gobernatzen zemuz? Ondo. No? Zuentzea? Medikua naiz. Medikua, harriko medikua? Bai. Eta gaixo asko aldo herrin? Gaixo asko aldago herrian? Ez? Dana sendatuta, Vale. Lere anderea? Zertzea, alkatea? Alkate anderea, bai? Ez? Zertzera orduan? Jauntxoan Andrea. Jauntxoaren Andrea. Hor diruduna orduan, Diruduna.